Geok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gantzala betiko bizitzara. Egin dezakun otoinuz. Hoi jaiko, lege nagusiok bat duzu agindu guztien miami, zu eta lagun mukoa gaitatzea. Egizu, zure otengoak betez, gaitezela betiko bizira. Zure sanak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta espiritu santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Koeleten liburutik, hutsaren hutsa, dio predikariak, hutsaren hutsa, dena uskeria da. Zer irabazten du gizonak, eguzkipean darabazki nekenaketatik. Gizaldia joan eta gizaldia etorri, eta bitartean lurra betu denean. Sortzen da eta sartzen da eguzkia. Bere sormekura itzultzen da, berriro hori ateratzeko. Ego batetik ateratzen da izea, eta iparraldean barrenean nintzen. Joan etorrian da bide izea, berriro bere joan etorrian nintzeko. Ibai guztiak itxasoa goaz, eta itxasoa ez betetzen. Eta ibaiak gora joaten diren, han berriz ere badikoaz, joan eta joan, diren guztiek aspertzen. Inork ez dezake esan, begia ez dela ikustez ukitzen, ez da belarrian ere entzutez asetzen. Lehenak izan zena ura izango da, lehen gertatu zena ura gertatuko da. Eguzkipean ez baita ezer berririk. Ona, gauza berria esaten bada ere, gure aragoenago gizaldietan izan da gauza hori. Lehen oroitzapenik ez da, geroarik ere ez da izango gerokoetan. Jaunak esana. Erantzun samoa, jauna gure iresleku zu izan zela. Jauna gure iresleku zu izan zela. Hauz, diru erazten ditu gizakiak, hau esanez, itzul zaitezte gizaseneak. Jauna, gure iresleku zu izan zera. Zure begientzat mila dute, atzo igaro zen egina, gau txanda bataina. Jauna, gure iresleku zu izan zera. Jauna, zuekin. Jesu Kristo eta Evangelioa santu pasetu dugutik. Aldiak da Herodes, Galileako erregeak jakin zuen Jesusek egiten zituen guztien berri, eta kezkatan zegoen. Hala esaten zuten batzuek, hau Joan Bataiatzailea da, hilien artetik piztua, eta beste batzuek egia sakatu da, beste batzuek berriz aintzinako profetaren bat piztu da. Herodesek horrela zioen ordea bere baitan, Joan inik lekua moztu nion, norba beraz, horrelakoak egiten duen dituen hori, eta hura ikusi nahian zenien, jaunak esana. Lehenengo irakurgaian, entzun dugu Kohelet liburu sapientzialaren hasiera. Pentsatu dezakegu liburu sapientzialak bost dela Biblian agertzen zaizkigu, itun zaharrean, eta berez edo bintzat osabatzen dira zaharrenak griegoz idatziak dira. Itun zaharrean gehienak hebreoz idatziak dira, baina sapientzialak griegoz garaiatako, esaten dezaket munduko edo bintzat ekialdeko hizkuntzik indartsuena, hizkuntzik edatuena, griego
jendeak nor dio dela gizonaren semea. Eta esaten dute batzuek Elias, beste batzuek, beste profetaren bat, beste batzuek bataiatzailea dira. Horiek komentatzen ziren eta gaurkoan, beste proiektu ezberdin batean, beste testuinguru ezberdin batean, gauza berberak. Herodesek aditu zuen, gauza berak, komitean berberak batzu zioten bataiatzailea zela. Beste batzuek Elias agertu zela, haiek azken judutarrek Elias espero zuten, Jeruzalean agertzen delako suzko guduri batek erantzutela zerura. Hau da, eta espero zuten berriz itzuliko zela zerutik horretik batzu zioten. Hau da, Elias agertzen zerutik itzuli dela. Beste batzuk aintzineko profetaren bat piztu dela. Baina, eta hori kuriosoa da, behigarria da, berentzako Jesus norbait berezia zen. Etzan edozein inorentzako. Eta Herodeseko horregatik zen alako jakin-mina, alako irrika Jesus ezagutzako. Gero, bere nekaldian, zuzen ere, Pilatosek bilatu zionean, Jesus bere gana ikusten dugu alako batez ere kuriositatea jakin-mina besterik ez zuela eta saiatu zela Jesus kasi alako espektakulu bat egiteko eta besterik zuten nahi Herodesek. Horretan esaten zion, gintzazu bigarren bat, gintzazu zerbaitean eta Jesusek zion hitzik ere erantzun. Gaurko honetan, Jaungoikoaren hitza entzun dugun honetan, eskatzen diogu Jaungoikoari bere hitzak janaritu ditzala, bere hitzak gure bizitzak argitu ditzala. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskar dezagun gaurko egun honetan bakearen alde, benetako bakea, Jaungoikoaren alde datorren bakea, egiaren alde datorren bakea, justiziaren alde datorren bakea, nagusi izan gure aldean eskar dezagun Jaunari. Eta gure hildakoen alde ere eskatu dugu. Eta gaurko egun honetan bereziki konturatu dugu Maritxo Zurutza, bere bederatzenean, Paco, Maria Eugenia Olano, Juan Jose eta Juan Fermin jaunak bere baitan hartu eta gure alde egin dezaten eskatu zaiogu Jaunari. Entzun eta honak bihotza egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo, gure Jaunak bitartez. Eta bere erruz landuta zegoena,
erosi egin zenuen errukiz beterik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, ailetuek zure handitasuna goresten duten. Espiritu doak zuek zure ospe adoratzen, goiko indarrek zuri jauspez aurre egiten, postasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure handiotsak. Santo, afalondoan berdinka izanurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztiok kontatik, hau ere odolaren karizarata, itundari eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizurean bere odoigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarkuntzari onartu behin duzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun egitasmosra Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarotenean mandiren gure saudideak, bereziki Maritxu Zukuntza, Pako, Maria Eugenia Olano, Juan Jose eta Juan Fermin, eta hitako guztiak agitzazu zure orpegiaren argitan. Errokizak izkitu arren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, jangoikoaren ama Maria Batsuarekin, San Jose bere senatorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jangoko algoztu hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita eta zerreta zerreta. Zure errukiak eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorri
zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna ez du esnala apostoluei bakea ikusten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zurekin. Emaiozu bakea ekarri. Goikoaren dutxan, zorten zen dezu komunikatua, nire jauna, jaunaren dutxan zorten zen dezu komunikatua, una hemen, jagoikoaren dutxan, jaunaren komunikatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren mailanituak. Egin dezan, otoi. Indargarriko jauna, etengabe zure laguntzaz, sakramentu honetan jarraitu dituzunak, ospakizunean ez ezik, bizitzan ere, zure salamen egintzaren fruituak jaso ditzaten Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin